Kexo, bide honetan, Nafarroko selektiareko 2000 eta masi, 2000 eta ekaineko deialdiko B lau ariketa egingo dugu. Ariketa honetan, hau eskatzen digu. Frogatzeko, efe isa funtzioa, non funtzio hori sinu pi isa bider isa gehi isa den, maksimo erlatibo bat duela bat iru tartean. Kontuzibili behar dugu orain arte hitz egin genuen maximo erlatiboa, maximo absolutuak e... ariketa mota horietan behi estrasen teorema erabiltzen genuela. Baina kontuzibili behar dugu beste ariketa mota honekin. Urte berdineko behiru ariketan onako hau esaten du. Enkontra los extremos absolutos de la función tal minus bi lau tartean. Ikusten dezuten bezala hemen diferentzia bat Nezta eta bitan maksimota zitzegin, hemen eskatzen digu aurkitzeko eta bestean esaten digu frogatzeko. Hor diferentzia ondia daukagu. E, diferentzia hori zertan datza? Eskatzen digunean aurkitzeko, aurkitzeko eskatzen digunean, bai erabiliko dugu behi estras. Behi estrasek esatezigun, start itxian jarraitu balin bada eta hau balin bada irudia, ba adibidez honako hau egiten balin badugu, Maxima absolutuak eta maximo eta minimo absolutuak existituko direla. Kasu honetan maximo absolutu izango zen hau, derivatua 0 egiten den puntua eta minimo absolutua izango zen justo muturretako puntua. Baina kasu honetan, ez dugu esaten kalkulatzeko puntu horiek esaten digu frogatzeko existitzen dela maximo erlatibo eta minimo e, barkatu kasunetan maximo erlatibo bakarra beraz nola egingo dugu ariketa hori ariketa hori egiteko enuntziatu honei buelta emango dugu beste nola bait irakurriko dugu zer gertatzen da maximo erlatiboa daukagunean maximo erlatiboa daukagunean nahi du esan puntu horretan derivatua zero dela. Horretz alin baserete, funtzioa horrelako zerbait balin bada, hemen maksimum relatibo izango dugu, de, de kasu honetan hemen malda zero delako. Beraz, derivatua puntu horretan zero. Beraz, nola irakurriko genuke fun, e, hau? Honela. Frogatu funtzio honek, e, funtzio honetan ze, derivatua zero egingo dela, bat irut tarte, e, tarteko punturen batean alfa bat iru delari. Ondorioz, ze erabiliko genuke harik eta egiteko Deribatu neiko errexea da, beraz, darbux erabildezakegu. Baina nik honetan darbux erabili beharrean, bolzano erabiliko nuke. Azken finean biak berdinak dira, kasu honetan deribatua 0 delako baina Bolzanorekin ez dugu balio zehatza kalkulatu behar, gutxiera berako ideia batekin ikusita negatibo edo positibo nahiko izango litzateke, ez dugu esan behar justo, balio du minus ba ez. Orain ikusiko dugu ez berdintasuna. Baina bukaeran darbus Bolzanoren kasu bat besterik ez da. Ondorio zer eskatzen digu Bolzanok? Bolzanok eskatzen digu funtzioa jarraitu izatea. Kasu honetan aztertu behar dugun funtzioa derivatua da. Baina derivatua existitzeko lehenik eta behin f jarraia den ikusi behar dugu. F-ren jarraitasuna aztertzeko ikusiko dugu sinu pi zati p pi isa zati jarraia da erre osoan. Eta erro karratu isa karratu gehisa, isa ez da beti jarraia izango. Hemen ikusten dugu hau zerora berdin duta, nahiko garbi ikusten da, bat eta osa bat eta 0 denean hau da 0 berbi gehi 0zer izango da eta minus bat berbi bat ken bat 0, beraz minus bat eta 0 izango genituzke.posititiboa direnean biak positibo negatiboa direnean minus bat baino diogoak biak positibo izango dugu eta tarte honetan negatiboak izango ditu. Ondorioz, definizio ereua Frena izango da minus infinitu minus bat kortstearekin zezerak balio digu eta bildura 0 infinitu bitarte. Orain derivatua kalkulatu behar dugu, edo bolzano aplikatzeko derivatuarekin egingo, egingo bai dugu. Ondorio, zonen derivatua nela geldituko da. Sinuaren derivatua kosinu pi xasati bi, bider pi xasati bi, bider beste guztia derivatu gabe. Ixakarratu behi gei lehenengoa derivatu gabe, bider, bigarrenaren derivatua. Hau da Batzati bi, erro, isa, karratu, bi isa, bider, bi, isa, gei bat. Non izango da F prima jarraia? Ba ren arrazonamendu berdini erabilita, kosinu pi satibi jarraia da, pi satibi jarraia da, hemen aurreko arrazonamendu berdin izango genuke eta arazo berria hemen sortuko zaigu. Leno, mi, e, kortxetekin idatzi dugu 0 eta bat, baina orain izendatzaian daukagunez parentesiekin idatzi beharko dugu. Ze 0 denean ez da existituko zatiketa hori. Ondorioz, zer, e, minus infinitu minus bat, bil, 0 plus infinitu. Baina, bikasuetan, gure tartea bat iru e, definizio ere muaren barruan dagoenez, F jarraia izango da bat iru tarte itxian, eta F prima jarraia bat iru tarte irekian. Ondorioz, bolzan oren baldintza betetzen ditu, eta bilatu beharko dugu punturen bat non derivatuaren ikurra negatiboa den, eta beste punturen bat non derivatuaren ikurra positiboa den hartu badugu f prima bat eta kalkuluak egiten baditugu, hemen dikan e, derivatuan, noski. Kosinu pi zati bi geldituko zaigu, kosinu laro gehi 0 zero da, bakarrikan bigarri, beraz bakarrikan bigarren gozatia izango genuke. Hau da, sinu pi zati bi, bider bat zati bi, bat gehi bat bi, bider bi gehi bat iru. Sinu pi zati bi bat da, Ondorioz, honek balio digu iru zati bi, bider errobi. Eta ikusten dugun bezala hori positiboa da. Eta beste alde, ikusiko dugu efe prima iru, zen baden. bezala, iru pizati bi, berreunda laro geitan, berreunda iruro geitan marri zango da, berreunda iruro geitan marren kosinua zero da, beraz bigarren gozatia bakarrikan izango genu. Hau da, sinu iru pizati bi, bider bat zati bi, bider erro amabi, bider zazpi. Seinu berreunda mar minus bat denez, hau minus zazpi zati bi erroa izango du. Eta ikusten dugu negatiboa dena. Bai darbuk, edo bai bolzon aplikatuta berdina da bukarako ikusten dezutez. Darbusek esaten digu balio honen eta balio honen tarteko guztiak existituko direla. 0a barruan dago, beroz f' alfa, zero, e, af, F' alfa berdin zero existituko da. Eta bolzanok esaten digu bat positiboa eta bat negatiboa denez, existituko dela punturen bat non F' alfa zero egingo den, non alfa barne hiru den. Baina oraindikan indikan, gauza bat falta zaigu, klaro, guk ikusi dugu derivatu hau zero dela. Baina derivatu honek zero, zero izateak, ziurtatzen digun gauza bakarra da, hor hori puntu errelatibo bat dela. Maina izan daiteke maksimo errelatiboa, minimo errelatiboa, edo ez izatea ez maksimo eta ez minimorik. Hau da, hiru kasuak dauzkago. Izatea maksimoa, izatea minimoa, edo izatea horrelako zerbait. Hemen derivatua 0, baina gero berriro goraka jarraitzea. Beraz ikusi behar dugu zer gertatzen den. Bolzano aplikatuta zer ikusi dugu? Ni hartza da badet hemen horrelako zerbait. Hemen jarriko det bat, hau da f prima. Eta hemen jarriko det iru. Frogatu det existitzen dela. Hemen tartean adibidez alfa non f prima alfa 0 den eta aldiz ikusi dut F prima batean, hau da, tarte honetan, derivatua gorakorra dela. Eta beste tarte honetan, derivatua beherakorra da. Ondorio zer esan dezakegu, derivatua puntu horretan 0, gorakorra, beherakorra, ba, mut, e, puntu erlatibo hori, justo maksimo erlatibo izango dela. Eta beraz frogatu dugu, maksimo erlatibo bat existitzen dela honekin ariketa amaitutzat joko genuke.